Kaixo baratzazaleok, iritsi gara hiri baratzea saioko azken atalera. Astero baratza eta baratzaren inguruko kontuak zuei gerturatzen ahalegindu gara. Ikusi dugu ere, hiriak badituela aukera ezberdinak baratzea lantzeko. Gaurko saioan, atal bakoitzaren errepaso txiki bat eginen dugu. Has gaitezen! Atal honetan, zer eta nola erein edo landatu erakutsi digute hainbat nekazarik edo eta baratze zainek. Ez, baina kirol pixka bat, eskalatzea gustatzen zait, hori egiten duzu kontrako orduan hor, bueno. Eta gero, fisiora eta gauza horiek garrantzitsua da. Bai egiten ditugula bizpahiru, bi eriketa. Eta otsailaren hasieran, eta gero igual, hori martxoapirilean. Hazia borobila da, eta oso txikia. Kode hori galtzen duzu, vamos? Bai. Bai. Orduan hau, gatza bezala. Nire egiten ari zara alde bakoitzera, bai. Jak. Atzeko gero jartzen dugu goteo bat erdian. Bale. Goteoa oso sistema hona da. Ongi egiteko guztia. Bale. Onera etorri bertzera, ongi lo eginda, ingeru, Despiste bat dekin. Bai. Begira, hemen adibidez, nahaztu egin nahi. Eta jarri batetik bestera. Hiru eta lau. Eta bilara batetik bestera hogeita bat, eta landare batetik bestera ez du asko... Asko ez duzu utzi? Ez, letxuga baino gutxia. 20 zentimetro. Zati ez du berez hori, ez du espazio handi idea. Hemen freskoak aterako dira, edo jasoko ditugu. Hori. Burua garatu gara. Zertarako, minutuetako? Ereiteko la azkarrago. Baina guri gustatzen zaigu eskuz egitea dalako askoz ere ez dakit nola esan. Zehatzagoa. Bakarra botako bazeinu kasualidadez, gaizki? Etzan deusere aterako? Ez, agian aterako za, baina, hola ziurtatzen. Frantsesa da, tartekoa dago espainiarra eta holandesa. Holandesa fina eta luzia da. Espainola motxa eta potxolua, eta hau tarteko bat bada. Bale, hori da. Urtarrila markatzen zizuna, hor jarri duzu ja. Bai. Eta... metroko da oina. Zurea, bale. Oinak gutxira bera, 30 zentimetro ditu, orduan zoaz. Pasoarekin joaten zara, eta orduan markatuko dizu pausuak. Bale. Eta hola, xen. Ez badaki delako, bale. Bai. Eman dizkiguten hazi horiek eta... Bale. Eskarola mota ezberdinak daude, Mikel? Bai. Rizatua eta hau dela rizatua. Bai. Hau da arrunteria zegoen. Eta orain letxuga jarri behar dituzue eta hau sistema hori jarri. Claro, orduan... Bai. Neko, kalabazoia dela bi aste dut dituen. Eta hori garrantza. Eta igual baratzean beti, hori, izan garen ez, edo baratzean ibili den diandea, pixka bat dola egin, pentsatu gabe. Ikasten joaten gara, Ikasten duguna... Nire txean ez, Baina 40. Berrogei, claro, egin behar duzu, hau ere egin behar duzu, famatu egin behar dugu, 3 bolillo. 3 bolillo. Bale. Euskaltzen jako bat, da erranen digun nola den. Lehenbizko planteatu. Eta gero behin planteatu duzula, xuxen jarri, filan, eta bat banaka bere tokiraino eraman. Behin landatuta, zeren, hau ez da, hau azkenean da la raíz. Bai, sustraia da. Eta orduan egiten dugu ondoren. Claro. Eta hau da oso erreza. Hau guk egiten duguna da, lehen da bizi zuloa egin. Bale, zuloa egiten diozue, ez dago zulatu aurretik, zuek egiten diozue. Guk egiten dugu zuloa. Misterioa, gelditu nahiz pixkat flipatua, orburuen munduarekin. Behin landatzen duzunean, ikusten duzu makilak eta esan duzu, Claro. Eta hortik jaterako da zoze, azkenan ikusten duzu makile hor bat, eta izaten dira 7 bider lau.
Bakoitzeko? Bakoitzeko. Vale, Azkenean vale, kaleak vale. dira 7 metrokoak eta enbor batetik bestera 4 metrokoak. Vale, Hori vale. zergatikan, zen gero handiak egiten dean, karo, ba... Zulo bakoitzen landare baiarri. Vale, horrela besteik ez orain. Orduan, itxen dugu hartu, Moduz bat hemen, da beste. nasi bizkoa, lurra, Nasi behar dugu eta, zu botatako gore ditugunak, baina ikusi dut busti egin dituzula, zergatik? bueno, hauek ez die nik indakoak. Lehenoko ditugu Bai. landare eta uzketela, baina hoti erositekoak. Eta kaiola bakoitzen... Emanda. Emankorra da landarea. Bueno, venga, Bueno, pues aldatu inetu, venga. ni jarraitzen izut eta nik eman egin dizkizut, Zuk eman eta emetxatik hasiko gara. Vale. Bata. Bueno, batzutan esaten diot berai etortzeko, baina beste askotan nik eraman behar dut. Bai. Bai, etxeraino. Eta ez da jartzea, Gero jaso egin behar da. gero aldapa igotzea. Aldapa. Artean ibiltzen naiz pizka bat, bestela. Azelga, azelgani, kardoa zuk landatzen duzu bat, baina kardo landare batek asko ematen du. Bai, Ez? bai, Zer bai. joaten zara? Eta orain, zerbait ere beharko luke? Bai, ureztatu. Ureztatu. Orain, zehatu aldatu berritan, beti ureztatu behar da. Hola, Con los pinchos. ez dakit, pintxo... Plantadores, bai, Bai, baina horrek asko lagunduko dizu, ez? Bai, A karo, ver. bestela askoz gabe egongo ginean, ja. Orduan manikura izorratzen zaizue. Karo. Plan dugunez, ja, haunditzen da, eta ez nola esaten da, ez... Beraien artean ere behar dute espazio hori. Hori da. Uztari begirako atala ere izan dugu. Ikasi dugu zer jaso eta nola jaso. Vale. Jo, baina hemen dena dago ona. Hemen ez daukazu askorik entzeko. Ez. Nahiko ona bai, saiatzen gara hori ezetasuna ongi mantentzen, ba gehiegi ez egoteko eta bat egingo genuke hirukoa edo laukoa, txikia baldin badire, pues batzutan lau sartzen dizkigu. Eta hori goma batekin eta ur ontzira, ba sustraietako lur guztia ba ongi garbitzeko eta tipulak, ez? Tipula jaten dena bulua jaten da. Baina azpitik sustraia ditu. Orduan da, deitzeko modua edo sustraia ikusten zaio, frito baina azpira. Simeltzen delako erraz, eguzkiarekin bai. Oso urtsua, hostoa denez eta ur asko duenez, segituen simeltzen da. Osa, jasotzeko oberena Lehenengo orduak. Lehenengo orduak. Ez, baina haue beste kalidade bat. Bai, beste kalidade bat. Egingo dugu, proba. Oso ona. Mikel, Oso ona. bertxoak atea hori. Bai, granua bezala edo, bai. Ditut inporta Bai, txiki batzuk eta pintxatu egiten du pixka bat. Bai. Eta hoxe, ja puztuta egon barra da. Ez igual sobera ere puztuta balima genuen, zein erraina zen nuke. Hombre, claro, orain ja zuzenago ikusten dut hau. Hori da. Baina aldaketa hau egin ez bazenit, zein da niretzako diferentziatzeko modua? Ba hori, hostoak zurtoinan zehar arriskoa handia badu. Orduan usteltze puntora joaten da, eltxoak etortzen dira, ja itxusten du. Orduan, horrela ikusten badugu, hobe kentzea. Bai. Landaretik, ez? Bai. Arriskoa daukalako ukitzen du fruituak. Eta ateratzen zizkio, azalean zabritxo txikia. Hau... Orduan, barrutik esan dezakegu ez dago lan? Ez, bai, ongi. Bai. Seguna, zurtoina, bai. Hori da, ikusten duzu. Bale. Nik adibidez, hartuko nuke osoa, klak, oneraino. Bueno, ez zen gaizki egonen. Bale. Ez diozunean izorratzen jarraitzen duenari, ez da zerretan. Zenbat, horrela ikusten dugu, eta bihar ikusten dugu, kristonaldea egiten dutela egun batetik bestera. Bai. Duan, egon gara oso maiz? Bai, guk egunero biltzen dugu. Egunero? Bai, hasieran dagoenean landarea egunero, bestela... Kiak! Hola, bihurritu, lepua. Bale. Eta gero hau, behin garbituta, pasatzen dituzu... Xorta ginen genuen, goma batekin. Bai. Eta egiten duguna da? Hori da, adibidez, orain, pertintzaiz burura, kalsotak, ez, Katalunian famatuak direnak hori da. Behin tipula lehortzen denean, ateratzen duen brote berri hori da. Hartu ditzaket eta mermelada egin dezaket? Bai, hori da. Zuk esaten duzu bezala? Hori da. Baina zuk, Aukera bada, hori mermeladak egitea.
baina nik egiten dudana da freskoan saldu. Baina hau ez da freskoan nik dendan ez dut horrela bat egiten. Bai, jarraitzen du ematen, baina jaisten da pizkate ekoizpena. Bale, bero gehiegi? Bai, beroaren gati da. Bale, orduan honek zer da behar duena? Ba, behar du humedadea, ureztaketa eta beroa, baina esan... Tratamendua nola egin diozu? Ba, tratamentoren... Bueno, berez haziaia ekologikoa izanen da. Bai. Zuk ekartzen duzun frutarbol hori? Hori da, dena ekologikoan egina dago eta botatzen dio, ongarria. Igo, baina non usten duzu? Hemen daukat, 4 makin. Eta 4 makinekin horrela dago eta zak egiten dute. Bale, eta gelitzen dira hor goian, lehortzen. Goian, lehortu arte. Hemen gozati honetan? Hemetxe, bai. Baina hemen gainontzeko guzti honetan hori dena jateko da. Dana jateko? Dana jateko. Kalabaza. Gauza ederra, pure hon bat kalabazara. Nahi asko gustatzen zait. Baita gurire. Bai. Pixkate... Hauek jaso ditugu bezala, garbi. Hoi da, intxe horrek garbi. Vale. Baina, aurten ez dakigu, zeratik ez. Galdetu beharko dugu norbaiti? O ez dakigu nori galdeture? Bueno, baina orduan erortzen dira, naiz eta... Ostoa kendu. Vale. Banan, ostoa kendu. Baina zuk egin behar duzuna da, bera atera. Tontortzen hasi dago, Vale. orduan alperrita hemen eukitzea. Vale. Hombre, azitiak utzen ere duzu, baina bestela, ez lotu eta tapatu. Ederra da, Bai, ederra. Hau kentzeko orain, oso errezketuko. Bai, horraz. Zuk uste duzu? Bai. Sako afuera. Nondozo. Askotan, apirilekoak omen direla bakoitzarentzat, norberarentzat, maiatzekoak nagusiarentzat eta ekainekoak inorentzat. Ja, ekainean uste zaielako hasten. Hori ala da, hoberenak orain. Claro. Noiz landatu diren, epeak ere. Argi faltagatik. Claro. Eta orduan, ikusten zaitut, labantxiki batekin besterik ez zaudela, honekin jasoko genituzke. Eta gomatxoa, zertarako gomatxoa? Sortak egiteko. Badakizu zer egin. Etorri bildu eta badakizu. Dendan erosi ordez hemen. Bale. Ez? Hala, listo. Etorri. Ez diozu esan eta? Pues badakin non dagoen baratza. Orduan... Landareak ematen du, desente ematen du? Honek asko. Bai, ez da? Baina honek ere behar du gura. Jendea animatzeko. Jo, Bai. Zelan politia eta zer eskerronekoa, ez da? Bai, lurra oso eskerronekoa da. Oso eskerronekoa. Gaztea. Hori da. Baina uzten badugu gehiago garatzen eta handitzen, hartuko genukeia lodi dagoenean. Jakina, ez dira ateratzen dendetan ikusten ditugun bezain garbi eta txukun. Ez, hauek ateratzen dira, atera behar diren bezala. Horixe, orduan horixe. Bai, gaina, guartu ditzen. Bai, beste, hau eta golkoak gureak dira, garnatxa motaritakoak, eta gero beste herriko eremun ezberdinetan beste 9 lur sail daude. Beste batzuk garnatxakoak. Perfekta, zeren denak ikusten ditugu nahiko perfektuak, nekazari hona garelako, nekazari oso hona garelako. Oso ongi. Eta hori da, pixka bat nekagarria, zeren hemen ez daukagu biltzeko makinarik, ez da ezer. Eskuztena ez. Lore gehiago ekartzen ditu eta azkenan sanoago ez. Zainduta denok gabe sanoago. Hori da. Oso ongi. Baratzarekin zerikusia duten gaiak landu ditugu, eta baita proiektu ezberdinak ezagutu ere. Hutsune gutxi utzi behar dira, leiho txikiak edo alba da leihori gabe. Orduan, norabide horrekin badugu insolazioa behar dugunean, eta iparraizeak ez du beroa kentzen. Lurraren emankortasuna zaindu behar dugu, eta horretarako elikatu ere. Eta nola elikatu? Ekoiztu dezakegu gure ongarri propioa, gure konposta, inguruan dauzkagun material vegetalek. Aziengatik babak edo ostoengatik, berdengatik zerbak adibidez. Eta orduan, zuk esan bezala, aurten landatzen baditut adibidez, azenarioak? Identifikatzea. Bereizten dugu eta hortik aurrera ikusten dugu saiesteko edo murrizteko modua. Badaude aukerak? Bai. Ekologikoz badaude aukera pilo, batzutan egin dezakegu guk ez bakarrik ikusteko parke bat diseinatzea, baizik eta disfrutatzeko zentzu guztiekin. Eta horregatik bisitak egiten dira oso
baliotsuak eta disfrutatzeko. Bai, naturak gurekin dator eta bat egiten du. Lore guzti hauek mantentzeak ere izanen du berea. Naiz eta zu beti esan hau diseinatu zenutela loretan eta zer da daukaguna? Bueno, da, pertsonen artean aukeratu diren landare sorta eta batzuk badira nolabait sentitzeko. Ematen egiten dizu? Energia, lasaitasuna, bai. Denbora lasaiago egitea. Gure beharko genuke lan egin da gero, gure lanaldiak bukatuta gero, Zentzomenen parkera. Pagaza bat esango dizu. Baitugu adibidez hor, abrotano, edo... Brotano. Abrotano. Bai. Bez jakintasuna zer da, Mikel? Da kamomilaren neurri batekin, hemen gauza bera. Nire beharren arabera. Bale. Hemen adibidez, orain tomate hauek berde daude oraindik, badago bateon bat hola jateko. Erabiltzeko, aprobetxatzeko eta alde berean arrautzak ikuizteko. Eta horrela ziginen, konzeptu guztiak eta datu guztiak hartzen, eta oso esperientzia polita atera zenez, bihurtu da ja ohitura. Prozesu hori, kontrol hori nola egiten da? Normalean, ekoizle bakoitzak badu urtero kontrol bat, hori seguro. Eta gero badaude ere, uste dute, 20% egiten da... Garagardoa ezagutuko dugu, zurekin, Davidekin, zuk ekoizten duzu. Garagarratik hasita, osagaiak ere zurea dira, oneraino iritsi arte. Bai, hori da. Hori ezagutu nahi dugu. Norabide bat hor zegoela. Orduan hurrengo urtean 2013an esan genuen, izana badauka honek eta izena jarriko diogu, eta orduan herri bera, herri gora, herri gara, hortik hitz joko horrekin abiatzen du proiektu bat eta argia ikastolarekin batera, Tuterako argia ikastolarekin batera, eta beste bi ekoizlerekin batera egiten dute osatzen saskitxo bat, eta saskitxo dutenak, edo jardina, edo zerbait ere, zebestela, nik ez badut horrelakorik, nekez eginen dut, ez? Bai, hori da, mankomunitatea beti konpostadore txiki hauek ematen dituenean, beti saiatzen da. Ikusi zuten lehenengo sektoreak zituen behar nagusienetako batzuk, horiek zirela, ez? Eskariak kudeatzea, banaketa lanak, ez? Haun hitzetan... Datuak, hospital batean, eta kalkulatu. Eta hori gezurra da. Hori gezurra da. Baina, noski, nire semea jaiotzen bada hilbetean, orduan niretza frogatuta dago. Baina, beste... Normala, bai. Hori dena frigitu behar egin dugu. Eta horretarako sartaginan, importantea da ez lapikua baino hobe sartagina zabala. Bale, esan. Jende asko hori gustatu zaiola asko, bai? Bueno, hori da honena, jendearen plater honekiko fidelizazio hori. Hori da. Espazio baten zesioa lortzeko. Baina proiektua orduan zertzen, oinarri bezala zertzegoen proiektu horretan? Bai, baratze komunitario bat egitea. Baratze komunitario bat. Auzokideek gestionatutakoa. Zaria bota zatitua, urtu, eta gero ja potetara pasa. Orduan, berotu argizariarekin batera, behin ozten dela potetara, ez? Berotan? Berotan. Bale. Gero ikusiko dugu nola. Elkarte bat. Elkarte bat da, bai. Eta produktu ekologikoekin. Hemen saltzen direnak ekologikoak dira guztiak. Denak, hemen barazkiak ditugu gure fondoan, baina denetarik dago, eta dena ekologikoa. Hori da, bai. Elkartea? Orduan gaur egun seio horrek laguntzen zaitu jakiteko produktu hau ez da mazki gauza hauek, behintzat, pixkagarrigoa jaten. Esatiz, oin dela 15 urte, segura eski seio hori ez duten hainbeste biratzen, auzoko denda batera juten ziren. Makurtzen edo, bai, eta belaunetako babesak ere badaude. Ja, baitare. Bai, esponjakoak, 10 eurotan balio dituzen. Ja, baina ez ditut baratze zainak nik ikusten. Lotxagatik. Ardoa, ez dakit, hori agian 3 hilean behin, edo arroza, edo horako gauza. Eta zuek eskatzen duzue, dagoena eskaintzen dizuete eta eskatzen duzue nik aste honetan hau nahi dut, edo zer da hauek oskorragoa dira, aurra hauek, zer da egiten dutena hemen? Beraien lana udaberrian hasten da, apirilan, gutxi gora bera. Eta gehien bat, 6. mailakoak izaten dira protagonista. Edo zer da ikusten duzuen gabeziren bat, edo...
galdera ona. Bueno, a ver, lana, aurrera begirako lana galdetzen dizu. Bai, guk orain, adibidez, orain arte igual... Zeko patatarekin, zertifikatzen, eta, bueno, pues, hori izan zen momentu horretako apostua, eta esan dezagun, nahiko ongi ari garela, hasiera batean hasi ginen 3 pertsona gehientzia. Bukatzeko, jartzen ditugu hilara batean, eta zulo handi bat egiten dugu, hartzen dituzte landare txiki batzuk, eta jartzen dute lurran. Estaltzen dute, eta gero ja bukatzeko, esaten diogu. Bai, eta gero jendea etortzen dena, da profesionalak horretzetan, bueno, lan gorra duzketan edo agente bat, edo enfermedad bat, edo eben, baina hau bizkoat eskapada bezala daukaten. Esaten da, ez da. Garbitu behar dira. Eskuz, ja. Eskuz, hori ja eskuz. Mimoarekin sartzen gara. Zeren ez dugu urarik utilizatzen garbitzeko. Inigo Segurolak, gure lagun eta adituak, 11 gomendio eman dizkigu eta baita kontu interesgarriak erakutsi ere. Aldiz, plastiko edo lurrezko tiestotan, sustrai horrek egingo duna da, bera iristen da neurrian, hasi birak ematen, eta birak eman, eta birak eman. Egia esan, nire kasuan, buzkinak sortuko duna da, ura mantentzeko almen hori. Eta sustrato honi emango dio, gaitasuna nolabait ez horren askar legortzeko, o ez horren drastikoki lortzeko. Gainera, azkuntza, motelduz dijoala, eta ongarritu egin behar da. Baloren kasuan osoikoak dira, ongarri likidoak. Hauek ureztatzeko urarekin nahastu egiten dira, eta hortaz landareak dituzten elikagai. Gero izerdiak, dana zure gorputz goziak dauka batxuri usaila baino, gaitzerdi. Bale, lurra hoia nolabait esan daiteke agortua dagoela. Ja ez dago elikagairik, ez? Batxuriak izan dira, azkenak hemen Krimeako beltza da tomate beltz goiztiar bat, ni oihartzunen daukat baratza, orduan tomate handiak eta denbora asko behar dutenak ontzeko, ez zaizkit ondo ateratzen, beraz behar ditut tomate azkiak hazi dira, eta eskatzen ari dira nolabait jasotzea, ez? Lehendaiziko uste egitea, behaien artean borrokan da bentzaratu. Kalabazinak irasiko dira. Kalabazin borobil batzuk zelka oikoak egi beharrean koloretako azelgak jartzen baditugu. Ontxe, arroxa bat. Seme alabak, Martin eta Julia, zautuko dituzue ondo. Eta hau da, Loreta dijoan azelga arroxa. Olio hau, zinturenioko Sonian ere lagunak, ekoiztua da, hoi bai, ez Nafarroan, baizik eta Tarragonan. La Serra de Almosen. Horen gainean, kustai pronto, kuraiz egin, moztu erditik eta kito. Hoi da, nire erremedioa. Arren kontra aldiz, ar eta bitu. Hemen ikusten nahi naiz, badu ar bat. Ar berde bat, izaten di, hau ez da pinpilin pausa, garrantzi ez da izaten loraren tamaina eta koloreagatik, baizik eta beraien ostoek gordetzen duten usain bereziagatik. Baxote. Pena bada, telebistan bitartez, usaiak zuengana nakaldu egiten dute, beraz beti ere erabili behar dira, kontuan edukita, ezin dutela irakiteko puntu hortaino igo behar, ez? Nei ordea, askoz ere bajuagoa da, baina badu wasabiaren oroimen hori gerturatzen dugu. Mostazak badu baita ere sugurreko pikante horren gaitasuna, ez? Eta mostazak organo femeninoa, ere inguruan estambreak, dira organo maskulinoa estambreetatik, polena sortzen da, pistiloan sartu, hor fekundazioa ematen da, eta azti buru batzuk sortzen dira. Eta duten balio gastronomikoaz jabetuko gehalako. Hauek hemen zoro-zoro ditut, makilan bila, benga, rapatu makila eta utzi pixkat hau bukatzen. Lorak ustatu ditugu, egun bateko lilia, erein beharko ditugu berriro, eta horrek eskatzen dugu baita ere, beti lanean egotea. Kalendulak ja bere loraldiaren bukaerara iristen ari dira, eta lora buru bakoitzaren atzetik pepinoa garatzen. Enituen pepinorik ikusten, eta esaten duen, hau igual, antzu izango da, eta ez du lore harrik izango. Baina, gaur goizean hemen nebila pixkat hau dara txukuntzen, eta gataka, pepinoa saldu da. Oseak, egia da, lore afroa, beltzak ditu, eta ikusi hau baita ere, beltz-beltza da, eta berez loran asketatan erabiltzen da, baina bere alea
berez harta txikia, hemen du eta jangarria da noski. Kasu honetan, lore tarroak lanean, lore horietan, horitasuna pixkat galtzen du, baino uztaroko beste soi batzutan, horitasun horrek benetako garrantzia du. Agapantusa, Sudafrikatik datorren beste landare horixka horrek, tajetearen lore horiarekin egin duen kontrastea, eta hemen atzekaldean ikuste duzu baita ere, baratzako landare batzuk erabili ditugula. Politak direlako, eta nola ez gure koloretako txoko ezeetan, da Litrium salicaria. Loraldia ja bera dator. Hau errepidetako kunetetan, nolabait ura pilatzen den leku horietan, horra ateratzen da. Eta egiten ditugulako lora urtean, hazkuntza politago bat izango du. Igual berandu hain naiz. Hau berez, ekaian bukararako egina beharko luke regenerazio aktibo bat lortzeko. Egitura bitxi bat ematen diote kolore beltz horrekin ez dela bat ere ohikoa naturan olako koloreak aurkitzea. Eta hemen agin hontan erabat mimetizatua ikusteet musker berde bat, benetan zoragarria. Lorategi honetan egin behar da, landarea datorren urtean eduki ahal izateko. Neguan gordezkero, kale. Gero, puntu ertain honetan baditugu bi landare oso aipagarri, alde batetik Phlox paniculata, landare bizi, gauza zoragarri honetan. 3-4 metro garatzen dituen hortentsi mota bat. Bere izena hidrangea aspera billosa. Aspera billosa da bere hostoak oso asperoak oso zeak dira. Jaula, marroiska dagoenean, hau erakutsi nahi dizuet, tabakoaren haziak dira, inporta txiki horiek. Hau guztia du eta ez da ondo ateratzen. Baina hemen egongo dira, 100 ja baita ere aurrera dijoakiona loraldia, eta azkenik loratzen dana da, hidrangea paniculata tardiba. Dala, hemen degun, protagonista absolutua. Hemen lora hontan aurkitzen ere etxea etorriko bat zineten bazkaltzea, abuztuan behintzat, ohiko izaten da, 5-6 plater desberdin, eta bakoitzan tomate barietate bakoitza, nahastu gabe barietateak, nolabaiteko kakil izango dituz ziur. Eta kasu honetan, ez da nahikoa izan hautsi eginda. Egoaize bufada batek jota, erori eginda kalabaza hau, beste hau baita ere erori izan lehenuo, eta ja lurrean ditugula, guazen ikustea zer don bere bat euri egiten duenean sortzeta. Bi hauen kontra egin dezakegun gauza bakarra da nolabait babestu. Bi ontxo hauek sortzen dituzten kalteak ezin ditugu mozo mateak hain zuten jaztaude horren honak, azala oso zatarra orduan. Hemen egingo duguna da, lehen da bizi hau dana, kendu eta lurra. Iritsi da agur esateko unea. Plazer hutsa izan da Hiribaratzea bezalako saio bat egitea. Eta plazer hutsa izan da, izan dudan lantaldea izatea. Astero, ni ikusi nauzue hemen, gonbidatuekin batera, baina hau elitzateko posible izanen, izan dudan lantaldea izanen espanu. Josu huertan egonda, Nagore, Fermin, Mikel, Maili, mila esker alboan izateagatik. Eta eskerrik asko handiena zuei ikusentzulehoi. Astero, Hiribaratzea saioa jarraitzen egon zaretelako. Nahi duzuen arte, ziur baratzeren batean topo eginen dugula.